Gipuzkoako Foru Aldundiaren Adimen Lehiakorra ekimenaren inguruan, Ekai Center eta Garen enpresarien elkarteak Adimen Lehiakorra enpresa txikietan zabaltzeko proiektu bat jarri dute martxan. Jarraian, Adimen Lehiakorraren arlo legala aztertuko dugu. 2011 urtean, Aenorreko Berrikuntza eta Teknologia Garapen eta Ikerketa Jarduerako Komiteak 166-006 une legea sortu zuten. Ikerkuntza eta garapena zaintza teknologiko eta adimen lehiakorraren izenpean. Lege honek, adimen lehiakorra negozio, lehiakide eta erakundearen inguruko informazio bilaketa, analisi eta komunikazioa uztartzen dituen prozesu, sistematiko eta etiko moduan definitzen du. Arabunen helburua, adimen lehiakorra sistemaren implantazioan laguntzea da. Erakundearen maila guztietan, erabakiak hartzeko prozesu erraztu bat formalizatzeko. Arau hau, edozein tamaina edo sektoreetako enpresetan aplikatu daiteke. Baina batez ere, ikerketa garapen garatzen duten enpresentzat da gomendagarria. Horrez gain, aipatu behar da, beste arau arruntekin bateragarria dela. Arauaren oinarria edozein ikerketa eta garapen sistemak adimen lehiakorraz baliatu behar dela datza. Ingurua aztertu eta zaintzarekin bat, erakundearen egoera ezagutzean da. Hau da, lehiakideen aurrean edo merkatuan bertan erakundeak duen egoera aztertzea. Eta honek, aldaketei aurre egin eta arriskuak minimizatzeko erabakiak hartzea ahalbidetzen du. Adimen lehiakorra garatzerako orduan, ezinbestekoa da adimen lehiakorreko politika osatzea. Non, helburu eta baliabideak uztartzen diren. Hau da, erakundeak dituen baliabideen araberako bete aldiren helburuak fijatuz. Era honetan, sistemako agenteen implikazioa garatu dadin. Azkenik, arauak, adimen lehiakorra garatzeko beharrezkoak diren betekizunak zerrendatzen ditu. Lehenik eta behin, betekizun orokorrak. Erakundeak, adimen lehiakorrekiko sisteman ezarri dokumentatu eta mantendu behar duela dio, non ezinbesteko den sistemaren hobekuntza jarraia. Horretarako, lortu nahi diren helburuak identifikatu eta erabili beharreko baliabideak eskuratu behar ditu, erakundeak. Beraz, ezinbestekoa da prozesu mapa bat osatzea, helburu eta bete beharrekin. Bigarrenik, betekizun dokumentalak aipatzen dira. Kasu honetan, arauak adimen lehiakorrekiko sistema dokumentatzea ezinbestekoa dela azpimarratzen du. Prozesua errezago kontrolatu dadin, prozedura eta helburuak ondo zehaztuta izatea garrantzizkoa da. Era honetan, prozesuan inplikaturik dauden agenteak informaturik daudela ziurtatu dezakegu. Azkenik, arauak baliabideen inguruan aipamen txiki bat egiten du. Non, ezinbestekoa den erakundeak dituen baliabideen eskuragarritasuna aztertzea eta hauen araberako helburuak zehaztea. Baliabideen artean, giza, teknologiko eta finantza baliabideen artean, giza baliabideak diren garrantzizkoenak. Arauak, beharrezko ikusten du agenteen formakuntza eta motivazioa. Izan ere, hauek garatzen dute adimen lehiakorra. Informazio gehiagoratuko, bisitatu Aenorren webgunea.